Naiz irratian, bigarren kafea. Urtarrietik apirila erdiraldeara arte, meteoroen lehortea izaten dugu. Ez baitugu izareuririk edukitzen hilabete hauetan. Lehorte hori gaur amaitzen da, apirilaren 22an. Denboraldiko lehen meteoro zaparrada ikusteko aukera izango dugu. Liriden euria deiturikoa. Liridak duela 2007 urtetik ikusten dira NASAren arabera. Euri jasa horrek orduko 10 bat meteoro izango ditu. Izar hori guztiekin gertatzen den bezala, zerua zenbat eta ilunago izan orduan eta ikusgarriago izango dira liridak. Ikusi nahi badituzue, zorte hobea izango duzue irigunetatik urrun, hiriko argiek ikusmena eragozten baitute. Urtero ikus daitekeen fenomenoa da. Zure begiak meteoro bat harrapatzen badu zeruan, Thatcher kometaren zati galdu bat ikusiko duzu. Sasoi honetan, Thatcher kometak utzitako hautsak zeharkatzen du lurra. Meteoro txiki hoiek abiadura handian sartzen dira atmosferan, eta ondorioz, izar ieskorrak sortzen dira. Oian, zergatik edo Euskal Herrian olako joera bals bat bailitzan baino biko tempoan hau dantzatzeko, ez? Hola. Egia. Oi, horre azterketa bat badauka goiteko edo. Soziologikoa. Bai, soziologikoa. Aizue, eguna proposa izari eskorrak ikusteko. Gaur lurraren eguna da, baina izarretan bezala ibil gaitezke. 1970ko apirilaren 22an, Gaylord Nelson senatari eta aktivista estatubatuarrak proposatu zuen agerraldi bat egin zuten, ingurumen agentzia bat sortzeko eskatzeko. Jendearen parte hartzearen eta gizarte presioaren ondorioz, Amerikako estatubatuetako gobernuak Environmental Protection Agency sortu zuen. Egun dagoen larrialdi klimatikoa aldarrikatzeko egun aproposa bai. Noski. Gizu besti asko dela naturaren inguruan. Noski badakigula. Adibidez, uga taldearen natura. Inigo, jarri! Uga ez dituzu dupe izan zen, ez da? Zenbat parranda egingo genituen bere musika elektronikoarekin. Orain ez du musikarik egiten, baina mundutxo hortan dabil Donostiako kursaleko operazio burua baita. Begira, orain kursala aipatu duzula, gaur duela 15 urte, 2006an, Spencer Tunick argazkilariak kursalean 100 pertsona bildu zituen argazki bat ateratzeko. Tan igoratu iten naiz. 1200 pertsona bildu ziren bertan eta argazkia biluzik atera zuten. Performance hau de fotoferiaren promozioa sustapena egiteko sortu zuten Tanikikin batera, kursala eta Donostiako hiriaren ospeare sendotzeko, eta lortu zuten komunikabide guztietan izan zuen oihartzun argazkionek. Orain ezin genuke horrelakorik imaginatu. Ez, orain kursalean horrelakorik ezin da egin, eta justu kontzertuak edo ekitaldi kulturalak ikusi ditzakegu. Manak ere jo zuen bertan. A ber, Goiuri. Kursalak pasa diren taldetan musikari guztietatik zuri manadatorkizu burura? Serio? Bai, Manak ere baduelako abesti bat naturarekin zerikusia duena. ¿Dónde jugarán los niños? Cuenta el abuelo de un cielo
Oso ona Goiuri, oso ona, bai. Aizue, nik ere badaukat abesti bat, eta uste dut, oberena izango dela. Inigo, hau ez da lehiaketa bat. Bale, ezpada. Baina, bueno, abesti ona dala ere. Nere gareikoa. Ez zarragoa. The Beatlesen son Mother Nature's Son, edo euskal nola euskatzen zuten Liverpoolikoek. Mother Nature's Son, all day long I'm sitting singing songs for everyone. Bagizue pasatzea egiten Goiuri. Bigarren kafearen ez da egit, estilo liburu linguistikoa oso dela jankia ingelesari dagokionez. Eta bapatean badator talde britaniko bat, eta ez da egit oso ondo nola oskatu. Gaixoa. Bai. Venga, egia esan abesti hau, bai, oso hona eta oso polita, baina Euskal Herrira bueltatuko naiz ni. Badakit ordun. Pirritx, Porrotx eta Marimototxen 10 lur esango duzu. Ba, ez, zenuen hori aipatuko, baina horrek ere, bai, balio du. Gainera, paiazazari garela, gaur Katjalinan Sorenaren urtebetetze eguna da, Mirri Junior, zorionak. Baina etzen hori abestia, eskalariak taldearen naturarekin bat esan nahi nuen. Sustraiberatu eskak, naturarekin bat. Sustraiberatu eskin jerregik, naturarekin bat. Sustraiberatu eskak. Eskalariak taldeak ibilbide luzea izan du oso. Zahar berritzea eta partaide asko izan ziren talde honen sekretua. 1989ko Klabeska edo Klubeska albumeko abestia da naturarekin bat, kaleratu zuten 3. diskoa 2007an bukatu zen eskalariaken ibilbidea. Luisillo Kalandraka eta Javier Etxeberriak proiektu berri bat sortu zuten. Enrico Rubiños, Ruben Anton eta Peio Reparazekin batera eta proiektu hark Bendeta izena zuen, 2009an sortu zuten. Eta gaur Peio Reparazen urtebetetze eguna. Ui, lotura biztan! 1980ko apiriaren 22an jaio zen, gaur egun Zetak taldeko abeslaria denak. Zorionak! Eta goizean hau prestatzen ari ginela, norbaita izan du, ui, horrek azukar monen ematen du. Euskalo, igual, pixka bai. Ostegunero bezalanik agenda prestatu dut. Eta elkarrizketari dagokionez gaur Amankai Gaztañaga etorriko da, musikari, abeslari, aktore eta zuzendaria. Eta Igor Estankona dator. Bueno, datorez, apetik sartzen ari da. Aspaldiko partez. Beti bezala isilik gerturatuko da, olerki batzuk irakurriko ditugu, eta isilik desagertuko da. Izarri eskor bat bezala. Eta ipatu dugu lurraren eguna dela, baina Maria Romero Laspiurrek beste 2 egun landu nahi ditu. Amaren eguna eta liburuaren eguna. Eta hori gutxi balitz, Fashion Revolutiona ere sartuko du urte artean. Ez dakit nola egingo duen, hau ekuazioan sartzeko, baina Laster maite duten eta guzti izango dugu. Tartetxo batean, gero agurtuko dugu beste tartetxo batean, eta berriro gurean izango da. Maite dut sorta dauko gorkorako. Ba, azteko ordua da, Zuk uste duzu? Bai, bestela, beste maite dut, eta beste... Gero justibiliko gara. Bai. Ba, entzulezaren horrek, jakin behar duzu gaur apirilak 22 dituela, eta osteguna dela, akaso bazenekien, eta akaso bazenekien, hau bigarren kafea dela. Baina ez bazenekien, ongi etorra izan zaitezela. Zuekin izari eskorretan gutxien ies egiten duena, gurean astero fin abiena, eta batzutan astean behin baino gehiagotan ere ikusteko aukera duguna. Bere agenda guaimentzen dionean, ze pijamas party bat pendiente daukagu berarekin. Oiana Maritorenak enbe! Atxaldeon!
Eta noski egunero bigarren kafearen Maionen eskuinaldean ontziari oreka eman, bizipoza, olatu aparrean ontzia jarri eta zera kontxako badiako estropadetan azken olatuan estropada irabazteko moduan den ontziaren pareko emakumea, Goiuri Ezeizarandia! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuen hau eta batzutan burua galdu ere egiten duen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 186 ditu apirilak 22 arratsaldeak 4 eta 11 minutu. Gu hemen 3 baino laister 4 eta 5 eta gehiago ze jende asko da oraindik gure laborategitik pasatzeko ongitu harri izan da bezala bigarren kafera. Jura'm que sempre que passi un cometa estarem junts. Jura'm que sempre que passi un cometa volarem lluny i ens en riurem de tot i de tothom. Eta kantu ederrau Goiuri Ezeizarandiak eskatu du, beraz maite dutekin bera abia dadila. Ba, nik maite ditut izari eskorrak. Eta maite dut plana egitea. Ba, gaur gauean izari eskorrak daude, hartuko dugu toaia edo manta bat, eta jungo gea pixkatola mendialderuntz, eta etzango gea, eta horrengo gea zai, etzan da, ea izari eskorrak ikusten ditugun. Eta hori maite dut. Eta maite dut Joan Dausaren abesti hau, ze, bueno, hoixo komentatzen du, en plan, kometei buruzkoa da, eta oso aproposa iruditu zaite gorko. I parlarem de tot. Aimena dudala uste duzue Goiuriren maite dutari erromantizismo pixka bat kendu eta bigarren irakurketa bat egiteko? Ez daukat baimenik. Bai, Bueno, bai. erromantizismoa mantenduko diot. Bai. Maite dut, toaia bat edo ederdoi bat hartu, eta mendi puntara joatea izerri eskorrak ikustea. Ez dago ez irakurketarik. Hau estankonak maite dituen poemen soiltasunaren parean zegoen. Este tarrapatu. Bueno, estankonak harrapatu du, Igor Estankona, arratsaldeon. Arratsaldeon, zemuz. Harrapatu duzuela ez? Ez? Zea, ja, jarri barpegi, ja. Izar usua bezala pasazait. Izar usua bezala pasazaizu zuri ere. Inoiz ez zure proposatu edrodi bat hartu eta mendi puntara joate izarrak ikustera? Goiuri. Vale. Passi un cometa volarem. Esan du bai, ze plazerra hotxa atera zaionez bai. Ui, akaso gehiagin ez galdetzen eta kantu honekin izan zen dena? Oiana Maritoren agen zu joan zara inoiz ederdoi hartuta mendipuntara izar usoak ikustera? Bai, esan barba izutez. Osea, que proposamena jasotzeko presnao, Bida, toaz esan gizu, osteguna eta bigarren kafean perejilaren prezioan gode. Egia da. Eta izar usoak maite ditugu. Egia da. Eta ederdoi azpiko kontuak ere bai. Salseo dio ibila 87 gure tuitzero... Tuitzlari! Baina, diferente dia. Azarra tuiteia Twitcher zute bali batzu. Tuitzeroa da, eroa dagoelako pixket. Baina azarra tuiteia. Bueno, arkakuxo aserretzen da berezik. Arkakuxo, ez aserretu. Dio ibila gaizue, Inigo Goiuri ez diazue zer esanea atzoko solasalia gustatu zitzaizuen edo ez. Hoixe gustatu zitzaigula, baina gehiagorako gogoz geratu ginen eta pentsatu dugu Jon Lizego antolatu behartuen bazkari hortan, ba, gure gonbida gaitzan gezuela. Venga, hogei ezke izango, baina zek esan zenbat joan gaitezken. Hoi da. Eta ingo dugu hemen txartelen zuzketa. Igor Estankona, zure maite dut aprestatu alduzu? Baldakarzu? Ez, bertsolari nantzera nato. Improvisatzera? Bai. Ba, post hitz dauzkazu zure maite duta sortzeko, eta minutu bat pentsatzeko. Wow! Gaixoa!
to me as if to say, "Pretty boy, it's waiting there for you." It's gonna take a lot to drag me away from you. There's nothing that a heart could ever do. Parra egiten du Maria Romero Laspiurrek, baina ze guapa dagoen etxean irteteko gogoz, baina ala eta guztiz ere Espainiako harriz gotuta eta edo zertarako prest. Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko. Aizu, maite dut prestatu duzu? Justo, bueno, gaurko gaiarekin zer ikusia daka pixkat, porque, bueno, hiru diseinatzaile desberdinekin egon nahi elkarrizketan, matasuna eta ekintzailea izatea eta diseinatzaile izatearekin buruz, eta kasualidades, bueno, batek egin du lan, nik egin dituda, beste bi enpresetan. Eta ezagutzen gara, elkartza ezagutzen gara, bueno, merkatuetan parte izan dugulako, eta, bueno, nik beran gauzak dendan sartzen ditudalako bebai, baina ez neban espero kasualidade hori ematia, bueno, bitxo batera egin dugu enpresa horietan lan, baina ez dugu elkar ezagutu bertan. Eta gaur kontau destanean, izan da, en plan, ezin dozik iztu. Gainera orden berdinean. Eta, bueno, kuriosu eta kasualidade horiek oso politza direla iruditzen jata, ez? Azkenean, apresiatzen dozu norbait edo miresten dozu norbaitek zure ibilbide antzerakoa egitea eta gaur konturatzea, da, ez dakit, oso politza kasualidade moduan eta dana moduan. Izu, ze politza, ze ona. Bostitz, estankona. Maite dut berriro zuekin elkartzea. Wow. Ez zaio ia desorraztu ere egin. Urrengoan, verso alejandrinoan eskatuko dio. Bueno, konturatuko zinaten, normalean, ostegunetan, Maria Romero Laspiur eta Igor Estankona alternatiboki izaten ditugula. Aste batean bat eta bestean bestea. Baina, azken bi astetan, hainbat gauza gertatzen eski gure kolaboratzaile eta hain bizitza, eta interesgarriak bizi dituzte, sinkronizatu egin direla. Aste honetan gauza gehiago sinkronizatu dira bigarren kafean, baina hau ere gertatu da, eta izu horrelaxe asumitu behar. Beraz, bien maite dut bota dute, Igor Estankonaren poesia zatiari helduko diogu, eta ondoren Maria Romero Laspiurren gai mordoari edo gai saltxa horri helduko diogu. Eta bitartean Maria, egon hor eta gozatu poesiaz, ze polita da, ze goiuri? Zure maite duta, zan nire maite duta birziklatuta? Zintzen zure maite duta birziklatuta? Ez, nire maite duta zan izari eskorrak ikustea. Eta zuk esan ezu izari eskorrak ikustea, edredoiakin. Horrek ez du balio? Izan ziteken hori baino ez, badakiz ezen maite dudan? Inork espero ez dituen kantuak oso gustoko izatea. Eta tarteka, esatea, kantu hau oso gustoko dut, jendeak begiratzea adibidez, Julio Iglesiasekin basazait, La Carretera kantuarekin, hori askotan kontatu dut. Badago besti bat oso gustoko dudana, eta inork ez duena imaginatzen, eta gaur lurraren nazioarteko eguna izaki, Gloria Estefanen kantu hau ekartzea oso egokia zela iruditu zait. De mi tierra bella, de mi tierra santa, oigo ese grito de los tambores y los timbales. Entzia zu esan hau ez denik temazo bat. Ese pregón que canta un hermano que de su tierra vive lejano. El recuerdo le hace llorar, una canción que vive entonando de su dolor, de su propio llanto, y se le escucha penar. La tierra te duele, la tierra te da en medio del alma cuando tú no estás. La tierra te empuja de raíz y cal, la tierra suspira
pregones. Ba hori da maite duana. Eta hori esan da, saioari ekin behar diogu. Serio xeago. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Maritoren nazina zuen maite duta. Ui, ba! Wow. Baina etzen beharrezkoa, oin esatia, ez? Edo bai? Bai. Bueno, bani pentsatuan eukana zan esatia maitetela Nafarrua. Ze Ara? astelenian justo Nafarroa jun barri zenun lan kontu batengatik, eta niretzat Nafarroa etxean egotea bezala da. Ni Iruñan jaioa naiz, nire familia guztia naparra da, gurasuak, lengusu, tabar, eta bertan egoten naizenian beti sentitzen dut zerbait oso berezia. Ez nuke jakingo hitzekin deskribatzen, baina egun hortan astelenian ere zehose sentitu nun, bidean indoala eta neola. Eta hori, eta pandemia naskagarri honekin, pixkat muga gehiago jarri dizkigute oraindik, ez? Euskal Herrian, eta are gehiago banatu gaituzten Nafarroarekin, iparraldeakin, eta hori etzai gustatzen. Eta nahiko nuke ez berriz ere, hori mugak irikitze dituztenean Nafarrora jun lasai. Uste jende asko dagoela, egoera, antzeko egoeran, Gipuzkoar askok harreman handia dugu Nafarroarekin, eta ni sentitzen dut oso nire barruko zerbait. Eta maite dut hori. Deno gara naparrak, Bai. ez? Ipar ekialdekoak, ipar mendebaldekoak, ego ekialdekoak, ego mendebaldekoak, erdigunekoak. Baratxaleko 9:23 minutu dira, bigarren kafean zarete, eta bigarren kafean denak du tokia, eta horrelako programa eklektikoa geratzen zaigu batzutan, Gloria Estefanetik Benito Lertxundira, eta Benito Lertxunditik, zera, estankonak dakarren poesia analizira, eta azken astetan izan ditugu, legeretza, rapidita, esatetza, visibilita, baina baten batzu falta zaizkigu, eta arekin hariko gara horren inguruan. Estankona, arratsaldeon berriro. Bai, arratsaldeon. Bueno, nondik nora, goaz gaur. Bai, aspaldi ezkara egon da, aria galduta gaude apur bat danope, baina, errepasotxo bat egin genion euskal poesiari, esan genuen ze bertute eduke beharko lituzken euskal poesiak, etorkizunean nondik nora mugitu beharko litzatekeen, eta, disekzionatu genituen, zenbait, adierazpide edo gero jarraitzeko edo ez. Gaur ikusiko dugu euskal poesia dela oso anitza, baina Italo Calvinoren Lezione Americane saiakera lanean aipatzen dira zuk esandakoak, legeretza, rapidita, esatetza, zehaztasuna, visibilita eta abar, eta falta zaizkigu bi. Eta lehena da multiplicita. Ezin konta ahala gizon airean, lurrean eta itsasoan, eta egiazki gertatzen den guztia, niri gertatzen zait. Jorge Luis Borges ekarri dugu ona, baina izan zitekeen Beñat Sarasola ere. Orain arriskuzko kirolak negozio bat dira, mesedez Ebander. Mike barkatu. Mari Laurenzin kendu egin dute zerrendetatik. Pintura usaina zegoen bazter hartan, 3 haunkako aulkibi eta liburu horistatuak lurrean sakabanatuta. Aniztasuna kudeatzen dakien literaturak potentzia itzela dauka biztan da. Euskal Herrian ahots asko dugu, memoria diote batzuk. Memoriak diogu guk pluralean. Egia ez partzialak eta egia konpletoagoak asmatzeko poesiak daukan erraztasuna esplotatu behar da inondik ere. Uste dut euskal poesian bukatu dela entziklopedisten aroa, korronteen eta banden aroa, manifestuen aro ederrura, hain aberatsa.
Guk Zantzoa sortu genuen Arratian, beste batzuk Vladimir Zarautzen, beste batzuk Susaren inguruan bildu ziren. Hemen gaude esateko modu bat izan zen, baina munduko kristal guztia norbere kristaletik ezin begiratu daiteke. Gaur eguneko eta etorkizuneko poesia izango da nik uste, gure alde eta kontra idatzitako ariketa biderkatzaile hori. Oraintxe atera du hain zuzen Susarekin Lasunak askazaletan Oiana Aranak. 2001an jaiozan Eskoriatzan, 2001, A Space Odyssey. Gazte hauek beste galaxia batean daude, eta eskerrak. Segundo pila bat daukat esku aurretan, eta orratzak denbora borobiltzen. Ez dizut eskatzen bide bat baino, gailurria iritsi nahi dut. Deforestazioa gertatu baino lehen, aitzuloak tuneldu baino lehen. Baina ez dakit gailurrera iristen, zuaitzak, basoak, aitzuloak, erakusten ezpadizkidezu. Gailurra baino politagoa da gainera bidean galtzea. Soberan ditut segundoak, baina bidea falta. Ez dizut ezer eskatzen. Ez duzu egin behar. Baina nahi duzu. Eta Italo Calvinok esan da utzi zuen azken poesiaren bertutea, multiplizita honen ostean, berriro diot, jarraitzeko edo transgreditzeko berdin da, izan zen koherentza. Baina solo proiettata. Koherentzia soilik zirriborratua. Etzion gizajoari astirik eman gehiago zehazteko. Ezin asmatu beraz, zer esan nahiko zigun literaturaren koherentziaz. Hala ere, zeharka, inoiz esan zuen maite zuela Dostoievski. Zertik? Koherentziaz deformatzen duelako, amorruz eta neurri gabe. Irudi ederra da gure etorkizunerako 6 proposamen Italo Calvinori lapurtutako hauek borobiltzeko. Naiz eta itxura batean 2 termino izan, koherentzia eta deformatu, ez direna gustargarri. Pentsatzen jarrita ordea, poesiaren funtsa horixe izan daiteke. Errealismo hertsiena izan daiteke, fantasia poetiko zoroena. Jon Gerediagaren antzera, argia, lurra, zuaitza, zerua liburuan. Ezkiak, sahatxak, itxaurrondoak, altzak. Urritzak, ibiltariak, akaziak, gaztainondoak, aritzak, lizarrak, likidanbarrak. Erramuak. Poesiaren puruz, irudimenekoa da errealena. Igual horixe da laburpena. Irudimenekoa da errealena. Andoli neguzkitzak goian bego, arimaren ondoko eskien artetik ibilkin utzi zigun hau. Poesiaren definizioa izan daiteke. Itxas labarretako lanpernek uin arrotuen fereka sentitzen dutenean bezala. Eta beste behin ere alaxe iritsi da eta alaxe badoa, ego Juri. Izari eskorra. Igor Estankona, eskerrik asko. Seguri. Aio. Urrengor arte. Mila esker.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. 4:31 minutu bigarren kafean zarete, naiz irratiaren sintonian. Naiz irratia. Pandemia urtea da eta badira hilabete batzuk albistegien tarte osoak COVIDak jan dizkigula. Giro horretan, gure eskuk erabakitzeko eskubidearen auzia lehen lerroan jarri nahi izan du eta erreferendumaren aldeko sinaldura bilketa indartzeko deia egin berri du. Amalur Alvarez dugu gurekin herri ekimeneko bozeramalea. Guk argi daukagu pandemiaren aurka borrokatzen eta aurre egiten jarraitu behar dugula, baina horrekin batera burujabetzaren eta erabakitzeko eskubidearen gaia erdigunean edo gutxienez agendan kokatu behar dugula. Agenda horiek ez edo behar horiek uztartu behar ditugu, eta lehen esan bezala erabakitzeko eskubideen agenda zabaltzea urgentea izango da, edo guk ulertzen dugu urgentea dela krisi honi aurre egiteko orduan ere ez, gurean tresna eraginkorrak izateko behar ditugun neurriak, salbuespeneko neurri guztiak hartu ahal izateko ere. Zer gertatuko da maiatzak 9 ostean, ez? Espainiako gobernuak iragarri moduan alarma estatua bertan bera uzten duenean. Bueno, gu ikusten ari gara alderdiak Madrilera begira daudela, bat egiten dugu horrekin, ez? Momentuak eskatzen dituen aterki edo neurri juridikoak eskatzea, logikoa iruditzen zaigu, baina aldi berean larria iruditzen zaigu modu paralelo batean erabakitzeko eskubidearen eztabaida mahai gainean ez jartzea modu premiazko batean, ez? Herritarrek erabaki nahi dute, baina ikusten herritarrok argi daukagula ere bide baketsu eta demokratikoetatikan erabaki nahi degula, ez? Orduan, igual falta dana da bidea diseinatzen eta eraikitzen hastea eta bide hori eraikitzen, ez prozesua eraikitzen urrats kontunentagoak edo sendoagoak ematen hastea, ez? Eta hori da hamaikagarekin lortu nahi dugu. Argi ikusten ari gara, ez? Pandemia egoera honek ere edo pandemiaren kudeaketak, hainbat hauts aurratu dituela, bati bat erresuma batuan, ez? Argi dago leheno komentatzen genuena, ez? Adibide hauekin argi ikusten dago ere pandemiarekin bateragarria dela erabakitzeko bidertan urratsak ematea, ez? Munduan ikusten ari gean adibideetan normaltasun demokratiko horren barruan sartzen da erabakitzeko eskubidea, ikusten dugu posible dela, ez? Demokrazia garatuenetan edo normaltasunez eman daiteken bide bat dela, eta guk horri eusten diogu, ez? Guk badakigu orain arte askotan aldarrikatu dugu, gehiengo sozial zabal bat balagoela Euskal Herrian erabakitzeko eskubidean alde, baina sinadura bilketa honekin egin nahi duguna da hori indartu, sendotu, zabaldu eta aldi berean operatibo bilakatu, ez? Atxikimendu eta konpromiso horiek bilatzeko. Informazioaren aria, naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Itxasoak ez du zure izena gurea zen. Eta berriz ere gurekin da, bere maite dutaren ondorengo gutxunetxoaren bueltan, poesian murgildu gara, eta orain diseinuaren giro orokorrean murgildu behar dugu. Maria Romero Laspiorrekin. Maria, arratsaldeon berriro. Arratsaldeon, ze moduz. Gu ondo, eta zure bai? Ondo nahi, ja. Ondo. Zuek, arraro itzen jata, etxetikan itxia, ze joa azkenean, baina bueno. Laizter berriro izango zara gurean. Bai. Hola egokitu da, eta horrela egokitzen ari da, pentsa guk aste osoak egin ditugu, saio hau etxetik, esike. Etzaile kezkatu. Baina ni naiz gidoilari, ora honetan, antzez lana bukatu da. Beno, konta iguzu, zelenera aurreratu dugu, nazioarteko lurraren eguna dela gaur, baina zuk beste bi egun ospakizun uztartu dituzula, hurbiltasunagatik edo, gaurko tartea prestatzerako orduan.
Bai, guztiz, ez dakit, hainbeste ospakizun dauzen aste honetan, alatzak izan pasaudan, baina, bueno, dana bat. Bai, balde batetik, Fashion Revolutionaren astea da aste hau, aurreko goindala 2 aste egon ginen berbaitzen horretaz, bueno, Fashion Revolutiona da ospakizun bat egiten dana urtero, apirilean, aste batzuen artean, bueno, ospatzeko gutxi gora bera, Bangladesen egon zen lan istripu baten, aurkako manifestua moduan sortu zen ekitaldi bat, ez? Dala Fashion Revolutiona. Eta, bueno, munduan zehar egiten dira aste hauetan ekitaldi desberdinak, eta, bueno, Euskal Herrian, ontsi bertan dago, Decolab ekitaldia, aurreko oindala 2 aste egon ginena berbaitzen. Hortaz aparte, webgunetikan eta egiten dituzte hainbat hitzaili eta hainbat tailer online direnak, edozein pertsonak beran etxetikan egin dituenak edo jarraitu dituenak. Así que, sartzen baldin bazatete Fashion Revolution Spain, bertan agertzen dira dauden ekitaldi eta gauza guztiak. Eta hori, eta bueno, egun hori izan, gero bai da 10 eguna horrengo astian, hurrengo igandian, baita da liburuaren eguna, orduan, bueno, nahi neban pixka kontzeptu guzti horiek batu, eta omenaldi batein, bueno, euskal diseinatzaile sustengarriei ama direnei, ez? Bueno, amatasunak zer garrantzia izan duen bebai beraien lanian eta zer eragina duen. Azkenean, bueno, ekintzaile izatea eta marka bat ateratzea aurrera ja nahiko konplexua da, niretako ezin neban imaginatu zelako konplexutasuna aukibia da ben horrek, ja umiak eukita eta bat baino gehiago eukita. Orduan, bueno, oso interesgarria iruditzen jatan eta bai iruditzen zitzaidan politxa izan alzala beraieri omenaldi bat egitea, ez? Bai, ados gaude, izu. Bai, oso. Ni pentsatzen nahi ditzen, igual ume bat ez, baina ume formako panpin bat imprimatu dezake Maria Romero Laspirrek irudimentzioko imprimagailu hortan. Baita ere? Bai. Hori bai, ondiokan umiak ez dut uste, baina panpintxo bat, igual bai. Bai, a ber, esaten niena, ez? Begon nahi, bueno, kero kontako dut, diseinatzaile desberdineken berbaitzen, eta niretako marka bat eukitzea edo proiektu bat eukitzea da, ume bat eukitzea moduan, ez? Atenditu bia dozuz, 24 ordutan, astero, egunero, urtian zehar. Orduan, ja, hortaz aparte, beste ume bat eukitzea edo beste 2 ume eukitzea, iruditzen jaita kriston meritua eta dana ondora ematia eta aurrera ateratzea, ez? Eta, adibidez, badau, Luis Bourgeois, artista, berak amatasuna asko landu zeban beran lanian, eta beti ipintzen zeban beran lanetan, amatasunaren 2 arpegiak, ez? Arpegi, lan politxa, eta ez dana hain politxa, bueno, dana daka ez 2 aldeak, ez da dana hain pintatzen diguten moduan edo hain politxa, ez? Beti dakatela, bueno, lana da olatzian, eta ez dakit nun irakurri neban bebai zela. Maria izoztu zaigu. Maria. Tasuna zela, eukitzia zerbait zutan, hemen hau, berriro. Bale, barkatu. Noiz beti irakurri nuen, amatasuna zela, hortxe zintzilik egeratu zara, eta segi. Zutan eukitzia zerbait moduan, ez? Zutan usten baldin badozu moduan. Denbora osoan egon biazarela pendiente. Eta bai, iruditu jatan, zala, bueno, erabat esplikatzeko oso politxa. Ba. Ze holan da, supongo. Gu ikasta gatoz, zeguk ez dauzkago. Bueno, nik dakidala. Niena izama eta ustet inigo zua ez dala eta oian azu ere etzea. Ez. Vale. Dauzkagu Maria aipatu dituen ume bezalako proiektu horiek. Etengabe zaindu behar direnak, aiona monekin usterik ez dagoenak, baina ez, amatasuna bere horretan horrela ulertuta, oitatasuna kasuntan, nire kasuen, ez. Nei badago esaldi bat asko gustatzen zaitena amatasunari buruz, dala, nik dena nekien amatasunari buruz, ume bat edukin nuen arte. Begira. Bai.
Orduan gatoz gaur entzutera eta ikastera, Maria. Eta ikastera. Bai, ni be bai, Danok. Danok. Por cierto, Asensio, zorionak, zure abesti berrian gaitxik eta diska berrian gaitxik. Eskerrik asko, ez dugu asko hitz egiten saio honetan gauzoi buruz, Ja, ondo dago. bueno, hemen promozioa da nentzako inbiako da, ez? Ez diguzten. Itxusi dago, nire burari egitea, baina zuek egitea ondo dago, oso ondo. Bai, eskerrik asko, Maria. Eta hori, nahi neban pizkat omenaldi bat egitea, eta aukeratu ditut, 3 diseinatzaile, bertakoa diazenak, bat Bilbokoa da, Mayuki, bestea Bilbokoa da bai, Ane Miren Zabidegoitia, eta bestea Ibarkoa da, Ana Orozko, Kalmada. Eta irudakate proiektu desberdinak, baina, bueno, nik uste dut oso politxa direla. Hasiko nahi Mayuki Naia Matiarekin. Berak daka, bueno, bera da Mayuki, eta bera Bilbon bizi da, baina lekitxarra da. Eta daka proiektu bat, egiten ditunak erropak, bai umientzat eta bai amatxoentzat, berak eginak eta bitxiak ere. Berak egiten du erropa eskuz egindakua, dana, bueno, adibidez egiten ditu puntosko erropatxuak umientzako eta nagusientzako, telasko, alkotoizko erropatxuak bai, eta kate puntu bat danak oso naifa, ez dakit, jende asko txatzen dio dela pixkat hipsterra. Baina, bueno, niri ditzen jatai egiten dituan gauzak direla, bueno, monada bat. Eta, bueno, eta berakin egon nahi pizkan berba ditzen, porque, bueno, beran Instagrama ikusten balin badozue bai, beran umiak oso presente daude, eta amatasuna beran Instagramean oso presente dago, eta ikusten da, ez? Eta berak impulsartzen duena pixka da genero gabeko moda. Moda bat berdina dena, bai neskantzat eta bai mutilarentzat, ez? O minimalista, sexo gabekoa edo sexo konnotaziorik gabekoa. Eta alde bat den bai, dana atemporala. Berak ikasi zen marketing eta periodismo, baina, bueno, sortu zuen marka ama izan zanian, ez? Eta, bueno, bidali dizkigu audio batzuk kontatzeko pixkat beran esperientzia zein dan. Lelengua izango zen, zelan sortu zen, ez? Beran proiektua eta zelan amatasunak eukizeban garrantzia, ez? Nintzako amatasunaren eragina nire lanian oso handia da. Nire bikotiaketanek bentzagen dunean, umiak negen duzala euki, nik arinagoan eukan lana itxine ban, eta pirenetan nire kontura, nire enpresien ban, nire markia sortu neban Mayuki, eta handi gitxira jaiosan Lea. Eta hor konturatu netzan zelan, ni gitxinak ezagun nahi netzan Instagrametik, eta mundu osoko jentiak segitze ustan, eta orduan konturatu netzan zelan, jentia zilaten eskatzen, umientzako gauzak etxea, ez? Nik harinago emakumientzako gauzak saltzen nebazan, nik eginakoak, eta hon jentiak eskatzen eustan, etxeko umientzako gauzak, ez? Nire alabientzako etxe neban gauza bardinak. Eta orduan konturatu netzan, hori zalan erronka barri bat netzako, ez? Amatasuna erdian ipini, nire umien zaintza erdian imoan modura, ez? Eta hori inspirazio bihurtu eta horretan egin lan. Eta orduan hasi nintzen umientzako erropak etxen. Nik harinago sekula ez neban pentsa holan etxea, ez? Baina, bueno, pijan eitzan zelan, asko gustaten neban hor garaian, igual, ez eban hain modan, igual ondau modura, ez? Hori, genero gabeko moda bat etxea, moda minimalista bat, ez? Atemporala izatea. Hau 2014an zan, ez eban bezmark askorik holako gauzak igual eskaintzen ebasanak, ez? Eta nik orduan pentsan eban, hortik jo berne bala pizkatxu bat, zelan, askanean reflejo bat nire amatasunena eta nire alabia zelan jazten neban, nire lanian reflejan neban, ez? Hori da jentiak eskatzen ustana. Eta askanean konturatu barik, nire lana horretan enfokasan, ez? Nire amatasuna zelan ikusten neban,
eta zelan inspirate ustan. my born and all. Segundu bat entzuleok klines batzun bilagoaz. Hemen baba dariolari gara. Ua. Baina bida zibizi Bai, oso politxa. Ari Hoy gara- un día berantza emea lan bak dira hoiek. Bai, bueno, Maiukiren, Naia Matiaren diseinuak eta ikusterako orduan, eta streaming bitartez erakusten ditugun irudioetan, ari ginen ikusten hor, azteko arropa zoragarri politak. Bai, oso. Estiloa gustatu behar zaizu, baina ikaragarri politak dira. Bai. Eta umetxoak, aiama. Bai. Baby boom. Bai, dia monada bat, Apirilaren 22 da, atera kontuak, azaro, gabon aurretik, baby boom. Eta ez realako peira zizuelako, ez. Maiukiren diseinuan gatik. Bai, pasada politxa dianak eta umiak, bai, osea. Eta beran Instagramera sartzen baldin bazarete, agertzen dira, bueno, ja nagusiagoa dira, eta, bueno, ikuste dute, oso potxoirua dira, eta egiten, eta zelan jasten dioten umiei, eta da, bueno, oso politxa. Eta, bai, eta, bueno, gero komentau, bueno, claro, azkenean, bai, amatasunak beti, ez, beraien lanian dago oso presente, baina horrek bai daka eragin bat euki dago, ez, ama izateak beraientzako Maiukirentzat bai handicap bat izan da, ez, ez da bakarrik dana politxa, bai, zure umiari jasten diozu eta inspirazio moduan, ez, inspirazioa ematen dizu, baina bai da komplementarizua da ekintzaile izatea eta liberian marka bat aukitzea eta bietan lanian egotea 24 ordutan. Eta, bueno, galetu diot eta hau kontatu digu. Ba, ekintzailea eta ama izatea, ba, bueno, nire lehengotan, hau 2013-2014an ni aurdun geratzen itzanean, uste neban zala, ba, idea bikaina, ez? Zen nahi neban amatasun bat, ba, presentziala, nire bikotiak eta nipentza genduen, ba, nahi gendula, izatea guraso batzuk gauzena, ba, gure alabien exiketan hor, ez? Egunerokotasunean, da presentziala izaten, ez? Gu eukitzen erreferente modura, eta beraz denporia goten. Eta ni pentsan eban hori zala momentu horik eta honena nire kontura lanian hasteko eta umie amatasunean zentrateko, ez? Baina hor konturatzen izan zelan, amatasunak oso denpora asko eruten dabela, ez? Osea, dana da, atzanean atrapatzen dutzu, ez? Atrapatzen zer da ama izatea, eta dependentzia asko sortzen da bena. Ze, ja, eski, zara zu, ja ez nitzan ni, ez? Ginean gu. Eta nire alabiak eukan dependentzia, ez? Adibidez, titila monbirneutzan oso denpora gitxiro, esan hasi ezer jaten urte eta erdi eukan erartez, ezeban nahi, baskaririk ezer jan titila bakarrik. Orduan hor sortzen da olako binkulo bat, ba, beste forma batera, beste lan bateaz igual ezin izango nebana sortu, ez? Eta zelan, inspirazio bat da mugura, ez? Nire amatasuna, bai, momento batzutan alda sortu hor, ba, zelan esan, kartzela bat modura, ez? Ze zinozu einbeste zer hori baino, baina hortik aldetipe bai, neukan argi, nik nire lana einberne bala, eta pizkatxu bat nire burua obligaten eban, pizkat desenfokaten amatasunetik, eta nire lanian zentraten, ez? Oso biharrezkoa ikusten eban, pizkatxu bat nire burua beste leku batzutara erun biharra. Naiz eta pizkatxu bat dana batera egon, ez? Nire alabia, amatasuna, eta nire lana, atanean dana nastaten dan, baina pizkatxu bat nire burua ordena, eta nire burua behartu, ba, lana etxera beste gauza batzutan, ez? Eta ez da erreza, bapes ganera, oso zaila da, amatasuna eta ekintzailea izatea, ze azteko ez daukazu inongo eskubiderik, ez da, jornada erdi batera lan etxeko, edorako zer, zure kuotia autonomoena bardin ordaintzen dozu, naiz da igual, egon hastiak eta hastiak lanikin barik. Oso injustua da, oso. Hor bai atzanean sortzen da, buruak buelta asko moten da, horako
lo faltia, energi faltia, no? Da, hone gauza dana ganera, osea, sistemiak zuri ez laguntzia esetan, bai sortzen daulako burnout sensazio bat, ez? Ezin duzuna osea, ikusten duzuna, etxen duzun danak, ez daukela igual zentzuripez, ez? Osea, peskatxua geratzen zara desmotivata. Bai, hori, komentatzen genuna, ez? Eta niri hortik aldetik asko lagundu ustan meditaten hastea. Da oso beharrezkoa topan eban meditazioa nire bizitzan. Ez? Ia gero ja biumeaz, hau sensazio askotan da, ondinoko motxili aukazu beti hau, ez? Ze bai, alde batetik aukazu zu nahi dozun biharra, zuk aukeratu dozuna, zuk sortu dozun biharra, eta beste alde batetik aukazu amatasuna, osea, hori kriston pixua hartzen da ben hori responsabilidadia zure bizitzan, ez? Erdigunean jartzen zuenean beste batzun bizitza eta batera negozio bat daukazu aurrera erun berdozuna, ze erun nahi dozu, ez? Ze nire semalabak azten ikustia posasko moten hau, baina nik nire negozioa ikustia segitzen da bela aurrera 7 urte berandu hau, horrek ilusio asko moten hau bai, ez? Eda nire beste ume txiki bat modura, nire negozioa edo nire markia. If I had a dime for every time, tell me I'm not. Bai, hori, komentatzen genuna, ez? Azkenean, osea, batzen dira zure ume biak eta hor da gauzia. Baina, bueno, askotan egia da, enpresa hundietan egiten dasunean lan, bebai, emakume izatia ez dela erreza, ez? Eta baja maternala eta gero berriro bueltatzia eta lana eta umia bat eramatia, askotan bebai ez da izaten erreza, eta askotan bebai lortzia jornada erdi batera reduzitzia zure lana, bebai zaila da. Orduan, bueno, ekintzaile izatia eta ama izatia, beraiek kontatu esaten ari nakin kontuan eukita, iruditzen jata bomba bat, neri, baina, bueno, dana alda, ez? Eta ikusten da, zelan gero maiukik egiten dituan diseinua diran, pasada bat eta hor dago al pie de cañón, oza, denbora oso lanian. Así que, bueno, lortu alda eta alda. Gogoz, beti aldia gauzak burutu eta bukatu. Eta justo ontzen da Cat Powerren abestia bai entzuten gabiz, eta Cat Power bai ama izan zen, eta diska hau atera zeban, beran amatasunarekin, bueno, bat. Beno, Mayuki diseinatzailean, Mayuki markaren nahi amatiaren errealitatea eta hainbat eginkizunen uztartze hori ezagutu dugu, baina bada beste bat ezagutu behar duguna jarraian, eta da Anemiren Zalbide Goitiaren kasua, Maria? Hori da, Anemiren Zalbide Goitia, Magic Store by AMZ markadaka. AMZ dia Anemiren Zalbide Goitiaren siglak, baina baita asko maite zaitu den siglak. Hori galdetu behar, ni enpanatu bana izen eta baden kontzeptu bat ola atzorritarra supermodernoa, baina AMZ bai asko maite zaitu dut. Messengerraren txataren garaitik horrela erabiltzen zen, pentsa. Bai, guztiz. Bai, beran marka da Magic Story bat bai AMZ eta, bueno, beran lema da asko maite zaitut. Eta proiektua 2015 urtean sortu zen, eta berak bai egiten ditu umientzako erropak, eta baita amatxuentzat erropak. Gehiena dira erropatxuak umientzat, Libertyko hotelekin, eta, bueno, batela holan oso politekin, desberdinekin, Japoniako estampatuekin bebai, eta bueno, pixkat kontzeptu klasikora eraman da, ez? Korte klasikozko erropak batela bereziekin egiten ditu. Eta baita komplementuak bebai, umientzako, amakentzako fundak, karrituentzako fundak, eta gero bai, nagusientzat egiten ditu sudaderak eta kamisetak, alkoteizkoak, eta, bueno, marradunak, eta holan bueno, urar narizuan erabiltu direna egunerokotasunean, ez?
Eta bueno, berak egiten zuen lan nerekin batera ia enpresa desberdinetan, oso kasualidades entera nahiela, kasualidades gaur, eta jo, kuriosoa iruditu jata, azkenean, azkenengo enpresan egon ginen batera lanean, ez ginen ezagutzen departamentu desberdinetan, baina enpresa horretan, 80% emakumeak dira. Eta ni gogoratzen nahi, bertan nengonean lanean, pasa zala, ia denak ginen emakumea gure plantillan, eta ala eta guztiz be, gure egoera edo emakumearen egoera oso txarto zegoen, oso matxista zen enpresa. Gogoratzen nahi, adibidez, kasu batzutan haurdun geratu ziren batzuek, bueltatu zirenean, beraien lan postua kendu zieten eta beste postu batera eraman zietela. Eta hori ditzen zitzaidan pasada bat. Bai, ja en plan, como pa que te vayas. Azkenean, egiten zuten hori bullying moduan juteko eta zure postua usteko beste bateri umeak ez dituena eta bueno, molestia hori ez duena emango, ez? Eta, iruditzen zitzaidan, emakumeak izan da ia enpresa guztiko partaidak, zelan tratatu alan olan emakume bateri, pasada bat. Bueno, ni bukatu neban nahiko txarto, eta nahiko decepzionauta enpresakin, baina justo gaur berakin berba hitzen, berak komentatu ez, enpresa horretan sortu zebala baby konzeptua edo baby kolekzioa berak, eta utzien zebala, eta gero, torri zanean Bilbora, sortu zebala asko maite zaitut, bertan jaso zuen esperientzia erabiliz, ez? Eta, bueno, kuriosoa da. Eta berakin berba hitzen pixkat, amatasuna zer izan da berantzako, eta zer eragin eukidaben, eta kintzaile izatearekin batera, zelan eramaten den, egon nahi berba hitzen berakin, eta komentau ez da, dala oso zaila, ja izango zala zaila, bertan lan eginda, bakarrik eramatea enpresa bat, eta umeak oso txikia dira, beran umeak dakate 3 eta 2 urte, oso gogorra izan dela berakin, beradantzat. Ez da bat ere erresa, niretzako bintzat ez da erresa izan, eta atzera botatzen badute begirada bat, beti pentsatzen dut, ez? Nola izango zen nire bizitza beste lan modu batekin, ez? Bartzelonan nengoenean eta lan fijo bat nuela, ez? Eta, bueno, lanera zoaz, ordutegi bat daukazu, eta gero arazoak han usten dituzu, ez? Bueno, dezakezu igual zerbait buruan, baino han usten dituzu arazo guztiak. Orain, zaila da. Ordutegia jarri dudanetik hobeto, baina egia da, nik adibidez ez dudala disfrutatu, ez dut eukide momentu hori disfrutatzeko zure bajarekin, zure amatasunarekin, ez? Lehengo hilabete horrek, ez? Zure txikitsua dekozula eta bakarrik, bueno, paseatzen duzu, ez dakit nola espresatu, ez? Baino, nire momentuak eduki izan ditut, baina beste gauza bat deukan buruan ere. Mindfulnessak zaila behar du Maria horrelako egoera batean ez da. Bai, bera komentatzen zestan, ordutegi bat ipini dauela, bera antolatzeko pixkate, umeekin dagoenean, umeekin egoteko eta lanean dagoela, eta hobeto dara matzala, ez? Bi gauza hauek. Baina, hori, oso gogorra dela, azkenean, umea hain txikia danean, zu lanean egotea eta umeari kaso egitea aldi berean, ez? Ez da kasula denbora zuretako, ez da igual zentratzeko ezertan. Eta egia da, ama guztiek dakatela beraien 3 hilabeteak baja moduan disfrutatzeko beraien umeetaz, eta enpresa batek baldin badakazu edo proiektu txikitxo bat baldin badakazu, imposibilia dela 3 hilabete horiek geratzea. Eta, bueno, hori, pro eta kontra asko ditula, baina
gogorra dela. Baina gehiago ere kontatu dizu. Anemiren zalbide goitiek. Bai. Bueno, ni eta nire bikotea autonoma gara. Orduan niretzako zentzu askotan desbordatuta egon naiz. Osa, desbordatuta txikitsua izan nuenetik, ez? Bi alaba ditut eta jaio zenetik lehengoa, ez? 5 egunera jaio eta 5 egunera lanean nengoen. Orduan zaila izan da, ez dute atsedena hartu. Ez dute atsedena hartu, ez da, udan ere, ezin deskonektatu, ez? Zuk enpresa bat duzu, enpresa baten gainean egon berzara eta e-mailak, telefono deiak jaso behar dituzu. Eta, bueno... Ez du errexia izan behar ez. Ez da errexia deskonektatzea horrelako ardura bat hartzen duzunean seme alabarik izan gabe, ez dut imaginatu nahi seme alaben zaintza hortan zaudela, ez? Nondik atatzen dituzu indarrak, erditu eta 5 egunetara berriz ere, berriz lanean hasteko. Bai. Pasada bat. Baina, bueno, oso politxa da beran proiektua eta sartu zaitxie beraien Instagramean edo webgunean eta bertan topatu aldazuz beran lan guztiak. Eta, bueno, oso politxa da. Eta, Anemerinetik jungo gara, Kalmada Ana Orozko proiektua, deskubritzera, bai. Eta berak, Anak egiten ditu erropak nagusientzat edo emakumentzat. Eta, beran jantziak egiten ditu asko, deuden tela, beste garai batzuetako telekin, ez? Kalitatezko telekin. Eta berantzako garrantzitsuena da, beran erropak baliotzea, edozein tipoko emakumentzat. Bai? Taia unika danentzako, bakarra. Eta oso koloretsua dira berantelak, loreekin beti, jolasean, eta sortzen ditu diseinu batzu, hori, direla atemporala, bai, ez? Erabilia dituguna gaur, hemendikan 10 urtera, eta edozein eragetako edo adinetako emakumeak erabilia dituztenak. Egia da, amankomunean dituztela, hirurek, garrantzia ematen diotela horreri, ez? Zerbait egitea atemporala dena. Mendikan 10 urtera modan egongo dena, modan, daneri politxa irudituko jakuna, ez? Garrantzi asko dakala horrek moda jasangarrian, azkenean nahi duguna da erosi zerbait, durauko diguna denbora asko, kalitatezkoa eta, hori, atemporala dana. Eta nik justo gana ezagutzen dut oindala aspalditikan, ze, bera ibarkoa da, eta nire bai, eta askotan batera egon garelako diseinuko merkatu desberdinetan, eta, egia da, pasadat iruditzen jatala beran lana, aspalditikan, bera izan ditzen, uleko tokauak, gantxuak, eta abar, eta, hortik evoluzionatzen junda marka, eta, oingo urtean atera dau, marka berritua moduan pixkate, webgune berriarekin, argazki berriekin eta bultza bat emateko, eta oso politxa dira, beran modelo berriak edo diseinu berriak. Eta berakin egon nahi berba itzen, bera bebai komentau dezta ez, amatasunak euki dauen garrantzia beran lanian, eta zelan sortu zen pixkate Kalmada. Sortu nan Kalmada publizidadian eguan lan itzen, umeak txikizak zienian, itzen lantzian behin publizidadia, eta hasi nintzen berriro, porque lehen badakizu tokauak eta komplementuak itzen abala, baina ialagatanak handana, eta hasi nintzen berriro pentsatzen, hori proiektu, gehiago, barruko proiektu bat izatea bezala, ez? Dakaten nekan denbora txiki hortan, denbora hori pasatzeko bezala, ez? Oso probetxosu egiteko, baina norberan dako bezala. Eta horrez gain, upcycling kontzeptuari buruz ere hitz egin dizu, eta entzun egingo du. Nik nahi noan hasiratikan izatea erropa bat, komodoa izatea, eta danok abitzea.
bueno, jende guztiak esan zestan que era imposible, que no podía ser, modan dabilen jendeak tendentziak, ez dakitxe segietara aldatzen zala, eta iagia, ez dakitxe, bueno, eta zinitzen soinekoak poliki, hori izatea komodo, eta izatea gustoso. Eta zinean linuekin lehengo, horrek eziela reziklauak, baina gero bai hasi ibili naizela ja, gero eta gehiago bilatzen, almazenauta dozen tela horiek berreskuratzen. Azkenean kalitatea da brutala konparatzen oso gaur egun dauzen telekin. Bai, hori kontatzen zigun, ez? Azkenean, nik uste dut beran erropan oso garrantzitsua dela erabiltzen dituan telak, eta telak dira pasada, gainera ikutzen, bueno, oso zaila da ikustia argazki baten, baina ikutzen aukera balin badakazute beran erropa ikusteko, eta ikutzeko, ikusiko dazue, ikututa bai, dala pasada bat dakaten kalidadia, zetazko telak dira eta gehienak, eta bueno, oso politxak. Eta bueno, eta Ana Kalmadak egin zituan indela gutxi argazki batzuk, eta bertan agertzen zen Malen Agirre, elkarrizketatu dugula bateron baten irratirako bai, eta bueno, grazia eman zertan, azkenean justo aurreko elkarrizketan Malenekin berba ditzen, zerrak inspiratzen detzen beran lanean, eta berak esan zertan amatasunak oso garantzia handia eukizabala euki dauen beran proiektuaren aldaketan, ez? Bueno, berak Malenek arte erragi gazi zeban, eta, bueno, egonda gehiago enfokauta diseinura, estampauak diseinatzera eta bar, eta azkenengo urtean, sortu da pixkat irudi berri bat peran pinturekin. Berreskuratu da pintatziana, ze azkenean umea unkitziak, egin dio berriro bultatzia, eskuekin margotziari, ez? Eta justo agertzen zen, Kalmadan argazkietan Malen, modelo moduan, beran estudioan margotzen Kalmadan erropakin. Eta, bueno, iruditzen zatzaian bai politxa dela, ez? Azkenean, danak ezagutzen garela, eta danak direla amak, eta danek dakatela, hori, bera ama izan dako izatearena, emaitza edo, bueno, eragina beran lanean, ez? Eta hori, eta oso politxa, nik uste dut oso politxa daiala danen lanak, eta, bueno, nahi neban pixkat omenaldi bat egitea, oso zaila dalako nik uste dut, enpresa bat aurrera ateratzea, proiektu txiki bat aurrera ateratzea, eta gainera bi ume ukitzea, oza, danak dakate, gehiena dakate bi ume, nahiak daka bi ume, anek daka bi ume, eta anak bitxu, bebai, beste bi, ja nagusiagoa direnak, eta, bueno, dira 3 krak, eta Malenek daka bat, eta bai da krak bat, oza, irutzen jata oso zaila, eta egiten dutena direla gauza oso politxak. Eta, bueno, bihar, ez? Bihar da liburuaren eguna, Bai. eta eskatu diet, irureri, esateko, zeintzuk dira zen, beraientzat, liburu referente bat edo aholkatzia entzulehoi, beraientzat garrantzitsuak izan direnak beraien bizitzan edo beraien karreran, ez? Eta hau kontatu digute. Liburu bat superpolitxa topatu dutena, umientzako da, ongo gabonetan olentzerok ekarri eutzen aleari eta lurreri, deitzen da, dibuja, pinta e imprime. Eta da pasada bat. Ze da, artista ezberdinen inguruan, kontatzen duzu pizkatxu bat, bakoitxasetan inspiraten zan, eta zeinan euren lanetxeko formia, zelan zentraten dan, eta emoten dutzuelako egia bat modura, zelan einzuk hori, ez? Hori artea zelan zure ikuspuntutik, zelan alko zendun zuk, eurak inspirazio modura hartun da, zuken euren artea, ez? Da, horra gertzen dira artista ezberdina, Sonia Delaunay, Kandinsky, Matisse, da gehiago, oso inspiragarria da, nipentzaten dut. Bueno, lehenengo proposamen hori entzun dugu, dibuja, pinta, imprime, baina ez da helarazi diguten proposamen bakarra, eta entzungo dugu urrengoa ere, Maria. Bertatean nengoela, irakurri nuen memoria zena gisa. Eta ordutik daukat liburu hau buruan eta nire eguneroko tasunean, ez?
ordutik, dena, bueno, nire diseinuetan eta beti daukat gogoan dekote liburu hori eta asko gustatu zitzaidan. Bero, hori da Maria anek kontatu diguna, eta badugu oraindik hirugarren proposamen bat, lehenengoa Mayukik edo Naia Matiaren bidez jaso duguna, bigarrena Anemiren Zalbide Goitiarena, eta Ana Orozkok ere helarazi dugu bere liburu proposamen edo ura inspiratu duen erreferentziazko liburu hori. Nire liburu proposamena da, da Maternidad y Creación, aspaldi, jaio zanean rokeia, oindala, 6-12 urte, datoran ilan 12 urte, segitxuan hartu nuen liburu hau eta zintzen irakurtzen. Eta da hori, bada jende ezberdina, fotografak eta, bueno, gente creativa, hablando sobre la maternidad, historio txikitxako esela, eta irakurri naban oso gustora. Maternidad y Creación. Malen Agirrek ere bidaldi dizkizu ez audio bitartez, baina bere proposamenak, Maria. Edo ez? Ez da bidali, baina, bueno, nik bai baditut beste bi proposamen. Gidoian ikusi ditut bi proposamen, da uste nun, Neriak dira. Oianek ere badu berea botatzeko, ez pentsa. Bai, a ber, nik ekarri ditut bi proposamen, bat izan da, nire karreran, igual, holan, karreran eguanean ikasten, berezien jatan liburu bat, dala Susan Sontanena, Against the Interpretation, 1976 urtekoa. Bueno, irakurri nebanean, hausnarketa asko egitera lagundu zestan, eta, bueno, oso inspiratzaia iruditu zitzaidan. Susanek ere seme bat. Bai. Eta bueno, hori oso politxa da, animatzen baldin basarete irakurtzera, bueno, oso ondo da, holan, hausnarketak egiteko arteari buruz. Eta gero beste bat, oso inspiratzaia laneretako eta eguneroko lanean asko erabiltzen dutena, da The Book of Flowers 40th Anniversary, dela Pierre-Joseph Redouten liburu bat, nondia denak, bueno, botanikako ilustrazio desberdinak. Dana da, liburu bat Lorena, dana dia botanikako ilustrazioak, eta, bueno, nik egunerokotasunean azkara biltzen dut nire diseinuak lantzeko eta estampatuak egiteko. Oso politxa da. Azala bintzate ederra du, hortzik ikusten ari dira streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, The Book of Flowers 40th Anniversary, eta Oiana Maritoren agenbek bazuen oraindik proposamen bat ere? Nik motx amatasunaren inguruan aritu gea, eta badago Jone Gorostartzuk idatzitako olerki liburua, ez da erditzea, eta uste bertan dauden olerkiek amatasunaren fase eta momentu ezberdinei buruzko kriston lan egiten duela. Momentua da, jakinarazteko, Goiuri, biharko entzuleei, kolaboratzaileei, entrevistatuei ere, eskatu diegula nahi badute bidaltzeko 30 segundo eta 60 segundo bitarteko literatura zatitxo bat. Euskaraz izan behar du, izan daiteke euskaraz idatzitakoa, itzulitakoa, zeuok itzulitakoak ere balio digu, eta itzulpena noski librea da, alabe arrez beharko du libre, eta guri bidaliz bihar alako pieza ederra sortuko dugu. Dagoeneko jaso ditugu hainbat batzuk antzerki munduko jendearenak, eta Goiuri? Jone Gorostartzua dago. Badago, entzule batek helarazi digu Jone Gorostartzuren liburu horren zatitxo bat. Banik erori marron? Zuba egin daiteke. Topatuko ditugu batzuk bikoizuta, baina tira, Arkaitzkano bikoizten den bezala xe, Jone Gorostartzu bikoizten balin bada gure entzulen audiotxoetan, gauza ederra izu. Arkaitz asko maitzaitugu ez pentsa. Naiz eta lengoan ezin dugun harrapatu. Azkenian ez? Ez gizona, imei ez bizi den gizon pleistozoniko errenazentista hau, ez da erreixa harrapatzen, eta egia da guk margen gutxirekin idatzi genuela, batean bururatu zigun, Rafa Ruedarekin, eta Rafa Berri harrapatuko dugu, eta Arkaitzkanok idatzi zigun gero, behan du. Baina laizter etorriko da. Bai. Maria Romero Laspior agurtu behar zaitugu, guztu aritu gara, baina aurrera ekin behar, oraindik gai mordo daukagu ostegun hau itxia horretik, eta dagoeneko 5 eta 15 minutu ditugu, naiz irratian zarete zuzenean bigarren kafean, agurtu behar dugu Maria Romero Laspior, eta ez dakit atorren hastean ez, 2 aste barru, Maria, aurrez aurre ikusiko dugu elkar. Bai, hori da. Urren hastean ezin dut, baina 2 aste barru bai.
Besarkada libreak emanalko ditugu. Bai. Antigorputzen zeako, ez dakiz, bla, bla, bla. Maria Romero Laspior, izan ondo? Agur, bai, agur. Bueno, eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Eta ostegunero legez, Oiana Maritorenaken beren eskutik, heldu behar diogu gure arte eszenikoen agendari, eta berriz ere perimetal kitxia gauden honetan, bajoitzan moldada dira alduen bezala. Hoixe. Bizirautea helburu den garai hauetan, kultura konsumitzeko zuek ere topatu zuen bizirauteko moduak. Asteburu honetan dantza asko dagoela iruditu zait, ez dakite, baina, bueno, hasiko gea gaurko. Gaurko proposamen bat ekarri dugu, atarrabin izango da, atxaldeko 8:00, En Tiempo. Dantza garaikidea da, Nafarroko dantza garaikideko jaialdiaren barnean egointza artistiko bat egin dute, bertan, eta lan honetan biziaroetako gaitasun, muga, oroitzapen, desio, eta egoeren unibertsioari buruz egingo dute hausnarketa. Ostiralerako proposamen ezberdina daude, honetan bai antzerkia eta dantza ere uste du, eta gaina estreinaldi bat ere badugu. Bihar arratsaldeko 7:00 Elgoibarko herri antzokian Simplicissimus kabareta izango da. Horrez gain, Porno versus Afrodita edo I love Gorka Urbizu Amore bietan, etxanon, arratsaldeko 7:00. Hauek ikusten duzun bezala, biran dabiltza, bat baino gehiago errepikatzen dugu, irabazi ere egongo da Beasaingo Usurbe antzokian arratsaldeko 7:00, Jon Plazaolaren bakarrizketa hau, Atzerrian Lurra Garratz, Sopelako Kurtzio Kulturetxean atxaldeko 7:00 ostiralean, eta igandean Bilabonan izango dira ordu berean. Horrez gain, biharko ostiralerako beste proposamen bat, hau txikitsuentzat, Modesto Kapitaina Itsasoko Abentura. Donostiako Aiete Kulturetxean izango da, eta bertan Jose Rafatxadok egingo duela bakarrizketatxo bat umeentzat. Eta hau estreinaldia. Bihar, aipatu genuen garai batean... 11. aidan ez, Hori da, estreinaldia egin behartzutela, baina azkenean bertan bera gelditu zen, eta bihar bai, estreinaldia izango dute, Kasilda bukatzen ezten sua. Eibarko koliseo antzokian izango dira arratsaldeko 7:00. Eta gu telefonaren bestaldean zuzendaria, Saioa Iribarren Muñoz, eta aktoreetako bat, Ander Basaldua ditugu, beraz, beraiek azalduko ditugute pixka bat ze izango den antzezdan honetan ikusgai, ezta? Arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo bikote, zer moduz? Dena pres biharko? Bueno, erdi prest, orain beti denbora faltakin gabiltza, beti prestakuntzak egin behar dira, entxeguak, eszenografia karagatu, musika, badakizu ezen bat gauza. Baina horiek ere beharrezkoa dira azken momentuko gauzatxo horiek, ezta? Kontaiguzu saioa pixka bat. Kasilda Hernaez Bargasen inguruko lan bat da, baina kontaiguzu nola iritsi zitzaizuen proiektua o nola erabaki zenuten hau egitea? Beitu gure, azkenengo ikuskizuna Amatxik Dixit memoria historikoko pieza bat izan zen, eta oso gustora egin genuen, oso harrera ona izan zuen publikoarekin, eta oso ondo pasa genuenez, erabaki genuen beste memoria historikoko pieza bat egitea. Eta horretarako, erabaki genuen nahi genuela kontatu emakume baten historioa, eta guda zibilan inguruko zer, eta bilatu genuen eta oso azkar topatu genuen Kasildaren historioa, ez? Euskal Herriko emakume iraultzaile bat, borrokalaria, non gudan frontean borrokatu zena, eta hori oso historia polita, ez? Eta Ander, zuk zer aipadezakezu zein da zuk antzestuko duzun pertsonaia?
Bueno, gure Goitiberaren lan egiteko modua jarraituz, ez da pertsonai bat bakarrik batean zentratzen, aktore bakoitza. Modu koralean lan egiten dugu, baina bai egia da, badagutela 3 pertsonaia nagusi, antzestuko ditugunak aktore bakoitzak, eta bai alde batetik Aiorak egingo du Casilda, Leire Orbek Manuel Txapuso, eta nik Feliz Liquiniano. Eta gero horietatik, horietaz aparte, beste pertsonai ugari agertuko dira, batzuk garrantzi gehiago daukatenak, eta beste batzuk oso igual puntualak direnak, ez? Imaginatzen dugu, antzezlan hau sortzeko lan handia egin beharko zenuketela, dokumentazioa, eta hola nolakoa izan da prozesu hori? Oso polita, luzea, baina polita, ez? Gaia guretzat interesgarria zen, eta liburu asko irakurri ditugu, interneten baita ikerketa handia egin dugu, gero artxiboetan bilatu ditugu baita informazioak ofizialetan eta horrela, eta Donostiko Filmotekan, eta gero baita Casildaren familiarekin, gero Luis Jimenez Aberasturik baita liburu bat idatzi zuen Casildari buruz, berarekin elkarrizketa batzuk egin ondoren, eta baita berarekin, izan da, ahos-ahoskoa, internet, denetarik, analogikoa eta digitala baita. Saioa, kaso gertatu zaizue, guk saio hontan kanpotierrak tartean hainbat ziklo antolatu dituzte, Iratian eta Maia lankidek, eta horietako bat izan zen emakume euskaldun ikustezin edo ikustegarriegi ez ziren horiek ikustarazteko, eta tartean Casilda Hernández Vargasen kasua egon zen. Haren figurara hurbildu zaretenean, haren ingurura hurbiltzen joan zaretenean, sentituko zenuten hori, ez? Hemen ikaragarrizko emakume puxka dago, oraindik Donostiako hainbat inguruan esaten da, Casilda baina ausartagoa zara. Pentsa, ez, emakume batek hori hizkuntza popularrean murgiltzeko zer egin behar gote zuen. Eta kaso, sorpresa hori, ez? Hemen badago Euskal Herrian ikaragarri ezaguna behar, eta oso ezaguna, bater ezaguna ez zen pertsona bat, ez? Ez da horre sentimendu nasketa edo izan duzuen, amorru puntu bat ere, akaso sortu zaizue, ez? Guzti hau deskubritzerakoan. Bai, egia da, eta alde batetik ikusi dugu, topatu dugu jende asko ez duela ezagutzen, Euskal Herrian ez dute Casilda ezagutzen, baina gero baita esaten duzun bezala, ez, tiene más cojones que Casilda, esaten zuten Donostin, ez, jende asko baita ezagutzen du, ez, eta bideia hauek, ez, bereiztutak eta nahaztutak topatu ditugu. Eta egia da, ez, nik uste dut orain igual emakumearen irudia guda zibilaren inguruan ikusgarritasuna ematen ari dela, baina orainik ez dela guztia eman, ez? Memoria historikoan bezala, ez? Orainik pauso asko eman behar ditugu nire ustez gauzak bere lekuan usteko. Bai, eta handerrek zer izan dira. Azkenean, esan duzun moduan, guri lan hau egitera bultzatu gintuen gauzetako bat hori izan zen, ez? Esatea, emakume hau topatzea eta konturatzea, orain arte ez genuen ezagutzen. Hori aldatu beharra dago, ez? Hau da gure ekarpena. Adibidez, alako emakumea ez, beraren indarrarekin eta oraindik ez izatea ez plaza baten izena edo kale baten izena oso harritu zigun asko, ez? Nola, zena eskenean kontutan izaten dudana da, Casilda borrokatu zuela ideia azken gatik, bera ezen errepublikanoa, baina errepublika defendatu zuen guda momentuan, estatu kolpea eman zenean, Donostiko defentsan egon zen, aiako gudan, borrokan egon zena, Irunen baita, eta hori, gutxienez, beraiek izan zuten moduan, beste
deus berri bat defendatu nahi izan zuten momentu horretan, eta hori aipatzekoa da, ez? Horregatik, kontatu dugu beraren historioa. Ibarren behintzat, Kasildaren bizitza gehiago ezagutzeko aukera izango dute, eta espero dezagun gainontzeko ere antzezlana ikusteko aukera izatea beste herrietan, eta, ezta? Bai. Momentuz, salmenta gutxinaka horren daukagu, ez, pauso egoaz, eta urrengo emanaldia, Izurkilen Kasilda jaioten herrian egingo dugu, eta gero udazken aldera baita dauzkagu beste batzuk, eta hori gogoekin biharko emanaldia Eibarren izatea Errepublika inguruko testu inguru batean oso ederra iruditzen zaigu. Zortzerik honen opa dizuegu, Saioa Iribarren eta Ander Basaldua, kakapila, eta kakapilek izan daitezela, eta epe laburrean datasko lotu, eta gurero horbiltzeko aukera izan dezazuela, guk ere batugu gogoa, zuen lan hori ikusteko. Abisatuko dugu, lortzen ditugunean, mila eskertuei. Eskerrik asko, abisatu zegu gure agendan sartuko ditugu, gaur asteburu hori begira jarri garen bezala, zorain bado dordata batzuk, edo ekitaldi batzuk, asteburuntarako aipatu behar ditugunako, Jana? Bai. On a razor's edge, carrying their hurt and hatred and weapons. It could be a bomb. Biharko beste proposamen bat dantza ikuskizuna, Nuilla, Tantxakarena eta Kukaiena. Andoainen arratsaleko 7:00, eta beste proposamen bat ahotsak, hau oso politia izango da, nik uste dut egingo den lekuagatik gainera, Gernikako Lizeo Antzokian izango da arratsaleko 7:00, eta lan honek bereziki Gernikan gertatutako sarraskitik bizirik atera zirenen testigantzarako argi izan nahi du. Eguna badator, bombardaketaren eguna, eta nik uste horren arira ere pixkat ekarri dutela egun biharko. Apirilaren 24-ako larun baterako dantza ikuskizun ezberdinak daude. Electrical Body Gaiarren Iruñean egongo da ikusgai arratsaldeko 7:00. Gorria, hemen aipatu izan duguna, flamenkoa eta bertsoa, Olazagutin atxaldeko 7:00. Izadi, ikuskizuna honetara joan zaitezkete, Tolosan Leidoren familiako txikiei zuzendutako ikuskizuna da. Agutzako. Bai, hoxe. Ezingo dugu joan, eta ez familiako txikiak ez ditugulako, ze askotan azaldugu saiontan, txikienentzako egindako saioak helduek ere konsumitzeko oso proposak direla, baina beste lanen bat duzu? Kultura proposamen profesional xamarra egokitu zaigu. Upa, bueno, baina hori ere guztoren duzu ez, da? Eta, Tolosatik atera barra daukagu bertaratzeko, beraz, pista gehiagi emango. Nik ez da lan hau, bueno, izango da, bai, zuezintzo zera. Emanaldiaren kronik egingo dugu aztenean. Bai, oso ondo. Eta iganderako beste proposamen batzuk, futbolistok, antzezlana Lezoko Gezala auditoriumean, atxaldeko 7:30, Erin eta Uin, bertso antzerkia Donesteben atxaldeko 6:30, erradikala ginen 5:00 Gabirin, eta bigarren ensaio bat izango dute arratsaldeko 7:00 gutxitan. Flamenko ikuskizun bat ere badago, iganderako Amano y Pie, Bilboko Fundizionen, eta hau gainera larumat, eta igandean izango da 7:00. Eta beste estreinaldi bat, kasu honetan dantza garaikidekoa, edo performanza bere egileak esaten duenaren arabera, ez Kaminate proiektuaren Oiana Barelak zuzendutakoa da, eta Gastezenan Donostian izango da atxaldeko 7:00. Eta aipatzeko ez dago sarrerarik uste du dagoeneko, baina bueno, agian aurreko ostiralean hemen aipatu genuen Tolosan nekatutak zegoen, gero itxi zenean perimetralki sarrera batzuk libre geratu ziren, Goiurik aprobetxatu intzun, uste dut orduan, kaso horrelakoak ere begiratu, ze baliteke bateman libratzea. Bilbon ospatuko da lehen aldiz erdu jaialdia, aurrantzerki jaialdia izango da, ostiral, larun bat, eta igandean teatroak kantolatzen du, eta bertan 4 ikuskizun eskainiko dira. Kotondorrak, etxerik txikiena eta kaskarot larun batean, eta behin batzen internet hori igandean. Eta hoxe asteburu honetarako plan proposamenak markatu. Hori da. Eta gehiago ere egongo dira. Bakoitzak hartuko zuen referentzia eta informazioa gertu duen horietakoena, joateko modua duen horietakoa, eta zalantzarik baduzue, gure streamingetan, naiz erratiaren webean, topatuko duzu segituan programa, atzera egin, eta berriz ere konsulta egin, edo bestela, idatzi, sare sozialetatik, eta guk erantzungo dizuego nahi duzuen guztia. Eta aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
ezagutu behar dugu eta Oiana Maritorenaren eskutik gaurko gure kafe hutsa tarteko protagonista. Amankai Gaztañaga, Guayaquil, Ekuador, musikari, abeslari, aktore eta zuzendaria. Ekuadorren jaioa, bihotza sendatzen duen lorearen izena du, eta bertan 5 urte eman ondoren, zestoa izan da bere bizileku. 6 urterekin, biolin bat eskuan zuela izan zuen bere alderdi artistikoarekin lehen kontaktua, eta txikitatik sentitu zuen aktore izan nahi zuela. Gauzak argi, 18 urterekin Madrilera joan zen arte dramatikoa eta musika ikastera. Bien ikasketak urte berean amaitu zituen, 2002 urtean. Antzerki ikasketak Resaden, eta musika ikasketak berriz Madrilgo Amaniel Kontserbatorioan. Bertan, biolineko irakasle titulua lortu zuen. Antzerkian formakuntza gehiago ere jaso du ondoren. Hots, Peter Brooken 2 master burutu zituen Madrilen. Aktore lanetan munduan zehar ibili da antzerki obra ezberdinekin. Lom Imprevist taldearen Quijote lanean 5 urtez ibili zen bidaiatzen. Tantjakarekin soinujolearen seme antzeslanean ikusi ahal izan genuen. Uxue Alberdik idatzitako Euligiro lana antzerkiera eraman zuen. Uda gau bateko ametsak obran ere aritu zen. Eta azkenaldian, Iraia Eliasekin batera, Matriuska lanean ikus dezakegu. Telebistan ere lan ezberdinetan ikusi dugu, adibidez azkenaldian Alardean edota Irutsulo saioan. Laburmetrai askotan ere parte hartu du, batzuk aipatzearren 2020an egindako Serendipia lanean, edota Xanti Rodriguezen Ospelen. Lan hauek zuzendaritzarekin ere uztartu ditu urtetan, eta antzerki munduan Sweeney, Histeria edota Kafka antzezlanak zuzendu ditu, eta azkenaldian agenda eta gure txokoak guztiz betetzen ari den Atzerrian lurra garratz lanaren zuzendaria ere bada. Sormen handiko pertsona dela argi dugu, sortzailea bai, eta baita ekintzailea ere. Izan ere, 2009 urtean Nebarekin Grises taldea sortu zuen, eta ez da ingurukoekin sortu duen talde bakarra, Kamikaz kolektiboaren sortzaile ere bada eta. 2014 urtean Miren Gaztañaga, Erika Olaizola eta Mankaik berak eratu zuten kolektibo hau, eta harrezkero lan ezberdin asko sortu dituzte, zenbait aurretik aipatutakoak. Lan hauek guztiak irakaskuntzarekin uztartzen ditu, aspalditik baitabil dantza eta antzerki saioak eskaintzen. Bere ibilbide oparotxoari errepaso bat egingo diogu gaurkoan, eta hementxe dugu gurekin prest. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, Amankai Gaztañaga. Haupa, kaixo. Atxaldeon. Atzaldeon, wow. Eta ongi etorri, batzuk ofenditzen dira, adina galdetzen badiegu, beste batzuk ofenditu egiten dira, euren ibilbide guztia laburtzen badugu, ze badirudi urte asko pasa direla, baina bada jendea gauzak azkar egiten dituena, eta izu gaztetasunen ere, ibilbide oparoa duena, ez da? Bai, bueno, ni 40 urte ditut, enaiz ofenditzen. Gaina, ostras, bai, horrela irakurrita, emateu igual, euki berko nituzkela, baina ez da azkar. Bai, kalkulu aritmetikoak hor txelaro gehitapikun edo bintzako jatzen zaitu. Bai. Aizu, Amankai, hemen galdera eta juzkoak oianak egiten ditu, eta jurik, eta nik egiten dut abia puntukoa, pixkaz bufoiaren papera jartzen didate, baina tira, horrela egokitu zait galdera inozo xamarra egitea. Ez da inozoa, bigarren kafe izena du saionek, kafe hutsa arte eszenikotako protagonistak ona etortzen zareten hori, eta galdera ezinbestekoa. Kafe zalea zara, bai ala ez? Boa, oso. Kafia danetzat, ez baldin badao, kafeik asarra biten naiz, hori hola da. Nahi dezu kafia, ze agian asarratuko zegu, Ez, gaur, ja lau hartu ditut. Laugarren kafean da, Amankai Gaztañaga. Osea, 5. bat, ez, ja hortik naiz pasako. Gehiitxo. Bai, baina bai, goizian goiz, nire ritualetakoa da kafia itia, gaina italiana baten prestatzet, eta bai, kafian etza da, ederra. Ni oso espresso kafezalea naiz, baina onartu behar dut batzutan italianan kafea egiteak baduela ritualetik, baduela etxean uzten duen usaietik, beste zerbait. Eta gaina, italiarrek badute beren sistema italianan kafea egiteako, eta da, ura bete
behatzarekin estutu, berriz ere pixka bota, beste pixka testutu, eta azken menditxo hori roskakin berarekin konprimitu, baina, nik hori deskubritu nuenean, mundu bat zabaltzen da, italiar kafearekin kafea egiteko. Eta hau, amangaietan erartean, porque hoian eta goiuri ez dira kafezaleak. Etzako egusta, bueno, ez uste lan talde aldatu beharko genukela. Ostras, hori oso fuerte, nien naiz fiatzen, igual, kafea etzakoen gustatzen da, txokolatia, hortxe, latzeituten barbetxo, a ver, ¿qué está pasando? Proba pasa behar dugu. Txokolatea asko gustatzen zaigu. Vale, orduan, vale. Kompensatzeko. Eskerrago, Juri, eskerrak. Bueno, Amankai, amaieratik hasiko gea pixka bat, azkenaldian aipatzen ari gea, atzerrian lurra garratz ikuskizuna, arte dramarena, zuzendari. Konta iguzu pixka, nola iritsi zitzaizun proposamena edo nolako izan den lan prozesu hori? Bueno, prozesua izan da luzia, 2 urte eta erdi ongea gauzatzen, eta hasiera batian, Balipusek komentauzian, Laura Penagosekin intzula olako link bat, Iruñan, ikastaro baten, eta bazakaela histori bat, emakume baten inguruan, migrante baten inguruan, eta bueno, hasieran pixka dramaturgia lotzeko edo deitu zian. Eta siginanian lanian, segituan zuzendaritzara pasan itzan, eta idazketa prozesua, eta bueno, horre eonaiz izan da niretzat kriston esperientzia, eta lujo bat, egia esan. Izan da gogorra baita ere, prozesu luziak badakaelako horrelako, intensidadia luzau itea, eta mateu batzutan errexo izan berdula, baina ez, baina emaitzakin oso gustoa gaude eta lantaldia izan da zoragarria. Bai. Zailtasunen bat izan duzue bereziki lan egiterako orduan, ez? Ez, gero pandemia etorri zan, eta horrek ere berez estreinatu behar genuen Luzon, ezin izan genuen estreinatu, geho ikustezu, estreinatzea zoaz, baina publikoa ere, karo, dana da oso arrarua, eta horrek beak, igual lantaldia ere tentzio eta estres puntu bat gehitzeio, bestela ez litzakena egongo, ez da. Lanean, nik ikusteko aukera izan nuen Donostian, eta badago nasketa handi bat, ezta? Protagonista performance bat egiten ari da momentuan bertan, prestatzen ari da, performance hori edo, instalazio artistikoa, eta ondoren pertsonaia ezberdinak egiten ditu Ander Lipusek, eta bidaia egiten du neskak protagonistak bere bizitzako pertsonaia batzuekin duen harreman hoietara, indigena munduara ikus daiteke gorputzarekin, niri ere momenturen batean gogorarazi zian Indiako katajaliek egiten duten aurpegiarekin duen espresio hori, nola izan da hori guztia elkarrekin jartzea eta lan hori hola borobiltzea bezala? Egia esan, Laura Penagosetanik kimika handi bat eukideu zentzu hortan, benetan nahi genuen bai Lipus, bai Lauraketanik sortzia personai femenino bat, poliedrikoa, komplexua, ez planua, kapa asko duna, ez? Eta hori ez da erresa izaten, ze gure imaginarioa ere, naiz eta emakume izan, oso tergibersautatea ikuste duen fikzio guztiatik, eta oso zaila da horrelako personaje bat sortzia. Eta horregia da, Laurakin izan dela gozada bat, ze biok edan deu imaginaio amankomun batetik eta horrek bultzatu gaitu igual erokeri hortara, ez? Edo eszenan momentu batzutan dauden momentu mistiko, sensorial hoietara, ustetela badiala oso emakumian imaginariotik oso gertu dauden gauzak, eta horrela izan da, eta gero Lipusek ere bide oso potentia indu, zebere lana izan da igual alde batea gelditu eta guri emakume hori sortzen ustia, ez? Eta horrere oso politia izan da beak indun bidea eta hirurok indeuna talde bezala. Nolako izaten nahi da harrera? Ona, guk nik klarunakan obra ez zala erresa, ispilu potente badala, jendia inkomodatzen obra badala, kostatze zaigulako empatizatzia aurorakin, personaiakin,
Eta hori da askotan, bueno, realidadian gertatzaiguna migranteekin, ez dugu empatizatzen migranteekin, naiz eta nahi izan, realmente ez dugu empatizatzen, bestela ez litzateke posible izango bizi deun egoera hau bizitzia behaiekiko, ez? Eta hori antzeslanean ikusitea, baude persona batzuk asko empatizatzeuenak Kepan personajeakin, eta Lauroran mutilagunakin, eta oso gutxi Aurorakin momentu batzutan, naiz eta bea izan protagonista, eta bean inguruan jirau, ez? Eta horrek ere, ispilu potente bat jartzegu guri aurrean, baina, bueno, jendia oso unkituta ertetzea, iristarazte izkigu mezu batzuk, oso profundoak eta ederrak, familian inguruan ere hausnarketa potenteak iteitu antzeslan bada, eta hau ere bada gai bat igual, beti ikuspuntu batetik jorratzeana, edo pixkat amabli haua, eta hemen bere gordintasunian kontatze deu. Eta bueno, horre ere jende askok komentau digu, bada la ordua beitarek gauza batzuk horrela kontatzeko, ez. Hortzuriolki hortan bertan eseritea egon zen tarte honen elkarrizketatu batek, behin kontatu zigun zerbait antzerki horren inguruan, zuela aste gutxi ikusitako obra baten kasuan, ez dut esango zein zen, esan zuen berak, nik ere ez dut esango, esan zuen, bere sortzaile izan nien, nola izan zan, oian, zehazki ez dudan kasarte nahi? Humorearen inguruan ari ginen, beraiek humorea asko erabiltzen dutelako beraien lanetan, eta esan zigun, obra guztietan beti dago humore zerbait, baina orain dela gutxi ikusi dut bat, eta etzeon humore zehundu bakar bat ere. Esan zigun, ez dizut esango zein den. Baina entrevistaren bukaeran galdetu benien, aizu, ez diguz esango, baina asmatuzkero, orduan bai. Atzerrian lurra garratz, zen, kabroia. Nik esango nuko humore asko dakar. Badaukala. Bai. Eta, de hecho, humore beltz asko daka, ni oso humore beltz salia naiz, baina gertatzea permisua hartu inberdezula aparreiteko gauza batzutaz, badau estena bat zaintzan inguruan, jendia estena horrekin gehatzea oso markauta, eta toki askotan jendiak parrepila bat iteu, eta beste batzutan jendia oso impactauta gehatzea, guk, gure buruaz parreitia, eta normalian parreite den gauzetaz parreitia hola publikoki, momentu horietan, ez da erresa, baina humoria badaka bakarrikan hori. Lehengo ispilua daola, ez da gero atzetik beste dana. Bai, ulertzeiot. Gizonezkoa zan, persona hori. Bai, ez da, gizonezkoa zan, persona hori. Eta gainera, Donostin ikusizun, eta egia da esaten dela. Nik ez den nire teiatura harriri bota nahi, baina esaten da Donostiko publikoa, bakosta iten zaigula pixka sartzia, eta gian humoretik eta, bai, akaso horrek ere egin zion, ez dakit, eragin zion. Ez dakit, egia da lekuaren arabera, bai, Donosti, egia da ni Donosti niruretan egon itzan, eta Donosti bada toki hotz bat, de por si. Bai, horrere eontzian bolo beruak ere, baina gizonezkoan ikuspuntutik, bai, ikusi pentsatu ezaketzeatik pentsatzen ezakala humore. Nik ez ikusi oraindik, baina pistatzuk eman dizkidazu. Saiatuko naiz beraz parre egiten. Bueno, parre egiten, bintzat humorea neuretzen. A ber, kepa bada personai bat, kepatik parre egitea inal genezake, baina, karo, zaila da gizarte, maskulinua universala dan gizarte hontan, universaltasun hortaz parreitia, ez da? Bai. Ze ona, oina beste modu batera ikusiko dut, Bai. Ze ona. Bueno, hemen eseritea egoten direnek esaten dizkigute hainbat gauza beste lanen artean eta hau ekarri dugu gurera, baina bada beste zerbait matematikoki edo gertatzen dena alabearrez eta da aurreko asteko gonbidatuak galdera bat bidaltzen digu aste hontakoarentzat. Eta ez da inoiz ikusiko zenuen utzi hemen galdera bat eta ea zer gertatzen den, ez. Oianek esaten die, aizu, Iker kasu hontan. Behar dugu galdera bat, Amankai Gaztainagarentzat. Eta bere galdera hausi izan da. Arratsaldeon Amankai. Elkarrizketa desberdinetan entzun zaitugu eta gian zure lanak ulertzera eman dezakenaren aurka, baina pertsona lotxatia zerala. Eta elkarrizketa horietako oren batean ere, edo, bentsat niretzat oso polita den zerbait esan zenun.
Askotan musikarako idatzi dituzun letrek oso gauza intimoak azaltze dituztela, eta raroa egiten zaizula gero publikoak edo jendeak gauza intimo horiek kantatzen dituela jakitea edo kantatzen ikustea kontzertu batean o haien etxean. Aldi berean emakumeen eta beste minoria batzuren eskubideak ere aldarrekatze dituzten lanak egin dituzu. Eta beraz nolabait zure burua pertsona lotxatia kontsideratu arren, lortu duzu nahiko inpaktu handia sortzen jende askorengan. Eta hona hemen galdera. Modu konstientean saiatzen zea nolabait ahalmen hori atzetik datuzkigun gazteei edo zure ikaslei nolabait transmititzen, eta horrela izatokotan nola itezu? Pixkat adibide bezala ere, edo inspirazio bezala besteek erabili dezagun. Wow. Iker Arrue joan den astean gurekin gonbidatu izan genuen, eta ark bidali du galdera, zuri egokituko zaizu galdera egitea, baina orain erantzutea dagokizu. Bueno, bai, personalotzatia naizela, bai, hala da, oso personalotzatia naiz. Naiz eta gero egia esan ere lanak erraminta asko eman dizkiten, publiko aurrean eta zuen aurrean, kasu honetan, harin edo fin ibiltzeko, ez? Gero, konstienteki uste aldeten, gauza batzuk sortzaia konstiente iteitugu, gauza batzuk konstiente iteitugula pentsatu nahiko genuke, baina nik usteet oso izaki subkonstientiak gala, eta azkenian subkonstientiak moitze gaitula, ia 80% baten. Nik konstienteki utzi nahi diotena adibidez nire ikasliai, kasu hontan, da pasilloz bizitzeko, sorkuntza pasilloz bizitzeko gogua edo sentipena, ez? Eta gustatzen zait beraiek deskubritzia zer dan kontatu nahi duena, ez? Ze gizarte hontan askotan bultzatze gaitue, bai sortzaileak ere produzitzea, eta produzitze hortan ahazte zaigu zein dan helburua dala zerbait kontatzia. Eta askotan, lehengo klasetan beti esatet, libreki utziko bazizuen zerbait kontatzen, zer da kontatuko zenuketena, ze histori kontauko zenukete, ez? Eta hor normalian blankazo brutal bat eotea, ia danak eukitzeuena, ez? Eukiko bazenu dirua, eukiko bazenu kapazidadia, lantaldia, nahi dezun formatu egiteko zer kontatuko zenuke, ez? Eta hori da nik ustetena, zer kontatuko zenuke? Ustet zer kontatuko zenuke hortatik gauza haundiak sortu daitezkela, ez? Intimidade hortatik sortzea gauza universalenak. Benetan baldima zaude zure esentziakin konektauta, ez? Bai? Nik justo galdera hori ikasleen batzuena ikusi dut, behin tailer bat egin bartzen nola antzerkiana, eta azkenean izan zenutela tailerra egin, eta sorkuntzatik joan zala, hola beste, eta uste dut olako zerbait ere planteatzen zeniela. Eta justu pandemia aurretik, zuk sortutako, eta Iraia Eliasekin batera sortutako matriuskarekin ari zineten, poltsiko antzerkian aritu zineten Donostian, pandemia etorri zen eta pixkat gelditu intzu, baina berriz ere hor zabiltzate, zerk eraman zintuzten lan hori sortzera? Hori izan zen, Iraiak eukizun impulso bat, kontatzeko zer dan beste emakumeek, osea, generazioz generazio, zerbait utzi due gure gorputzian, emakume gorputzontan, osea, guk ze arrastratze deu beste emakume hoiena, ez? Eta bea aurkeztu zen idazketako diru laguntzetara, etzioten eman, eta beti zeon, hau ez dakit, eta sortu zen, poltsiko antzerkiko hortako aukera, eta esan genuen, eske hau kontatu beharra da, ez? Ze, bazan zerbait biok sentitze genuna, ez zer da, eta nik uste emakume zela zuek ere, zer da dakatena, zein dia nire orbanak, ez? Neriak dia edo atzetik datoz. Eta, bai, temazo bat, eta orduan,
hasi ginen tiraka eta baita bere ikuste genuen behar bat, emakume ikustarazteko emakume batzuk, hor isilpian zeudenak edo iluntasunean, eta gu geu ere, ez? Eta hola sortu zen Matriuska, eta, Matriuska dia bi gizon, bi zientzilari, eta, oso komedia. Aunque gizona iparre gureik ez dio ematen. Ez? Amatxo maitia. Orduan, karo. Zenbat lan daukon egiteko. Hor ere dago humorian inguruan, lehenoko zeatik, humorian inguruan, universala da, maskulinoa da, universala eta humorian inguruan, humoria egiteko era da oso maskulinoa. Baina, emakumeak azteganean humoria egiten, gizonezkoak ez du humore konsideratzen. Atake edo seriotasun konsideratzen. Eta hemen ere hausnarketa potente badago, Bai, humorean inguruan orokorren badago hausnarketa bat, eta nik hemen eztabaida asko izan ditut, humorearen mugen inguruan hasten garenean, eta hor meloia zabaltzea oso komplikatua da, baina nik zerbait badut garbi behintzat, eta da humoreak imaginariak sortzen dituela. Eta imaginari horiek askotan oso arriskutsuak direla, eta patriarkatutik humoreak izan duela kolore hori, eta imaginario bat sortu dugula. Eta pentsatzen dut ondorioz, humore hori interpretatzeko eszenatoki bat ere sortu dugula, eta eszenatoki horretik kanpo gizonezkoak ezkarela hien oso sentitzen. Hori ikusitea. Adibidez Matriuskan, ikusi duen antzat, gure lehengo luka nahiko, ez dakit, nahiko desastrosua esango genuke, ez dakit, bada olako gauza bizarro bat, eta kuriosua da jute geanean tokitara, adibidez bertako, sobre todo, gizonezkoak baldin badaude teknikari, nola konportatzean gurekin ez gaudenian mozorrotuta sansan eta jaunan personajeakin, eta gero, personajez jastegeanean nola konportatzean. Wow, begira. Bai, hau da, hausnarketa eta grabatzeko zerbait. Porque ja bigotiak eta perila jasteitu gunean, eta jastegeanean bestera, hor zerbait aldatzea. Eta igual, atake bat bezala sentitzeu ez. Bai, zertaz datoz, gutaz parreitea. Eta da, bai, gutaz asko indezue, oain zu eta asparreitea tokatzaigu. Hori zuekin birandoazen teknikariekin edo aretoko teknikariekin? Bai. Eta dana zin daiteke parre, bakoitzan imaginarioa oso perversua izan daiteke. Eta horre limiteak daude, baina patriarkatu hortaz parreitia ere tokatzen zaigu, eta usteto hain tokatzen zaigula, eta hain berdeula, noski. Hoxe baietz, nahiz da batzutan barrea eskutatuko zaigun. Egin beharreko da. Iraiarekin batera konfinamentuan ere zerbait sortzen aitu zineten. Ez da ikusi dugu hor bideotxo bat izenekoa. Bai, daude bat, bi, hiru eta lau. Bai, horiek zian gure, ez dakit, eromenea ez eroitzeko moduak edo, eta honen inguruan baita ere ez, ingenun hausnarketa bat, J.Atrebiuko bagina hartzea pelikula ezagunak eta itea horrelako sketxak gure ikuspuntutik testu aldatzen eta pixkat gizonezkoak erabiltzeituen era bizarroiek edo kontatzeko edo batzutan ikuste ditugu ez, baimenduta daudela edo zerritea edo zer modutan eta gu nola erakutsi zaigun perfekzio horren barruan eoten eta korrektuak izaten eta ez gehiegi baina ez gutxigi ausartak baina lasai, azkar baina poliki, ez eta horren barruan, esan genuen, zeatik ez ditugu iten olako bideoak, eta grabatu genitun bakoitza bere etxean, eta gero nik editau nitun, eta hori, daude kroma batzuk, gero
bitik aurrea la cosa empieza fuerte. Osea, bat bakarrik ikusi baezue, hori laita da, 2, 3 eta 4 ja, osea, Braveheart, El Sexto Sentido, bai, hor, danetik dago, bai. Bueno, ikusiko ju ordun. Eman lasai, pleirik. Lehenengo ikusi dugu, gordo izan, bai, baina egia egia esan, da, honenak utzi ditugula bidean. Ba, urrengo galdera ez da oso originala, baina bada pixka bat egoista. Ze guk beti komentatze dugu, ba, gonbidatuekin bigarren kafea hartza gustatzen zaigula, 2 aldiz gonbidatzea gustatzen zaigula, ordun hortarako jakin behar dugu, ea, eskuartean baduzun beste proiekturen bat, eta horrela, proiektu horren aitzakira, ba, gonbidatuko zaitugu berriro. Beraz, aipatutako ez gain, badago zerbait... Bai, gaina hoain oso gustoa gaude, eta nau, bueno, personalian niain naiziazten Susa eta Eazen liburu sortak ganbila teatzeue, antzerki testuana, eta horretarako hain naiziazten tekstu bat, ertengoana, ba, ustete, urrian edo azaruan, eta gero hortik aparte kamikaz kolektiboakin dazkau beste 2 proiektu, eta hor gaude ba zoriontzu, bada laburmetrai bat, eta bestia da antzeslan bat estrenaukoana azaruan. Iraialiaz Erika Olaizola eta nineu holtza gainean, osea, 3 elkartu gea, eta bueno, ba, horrekin gabiltza oain jotasu eta gustoa. Egia esan oso gustoa. Aurreratu zigun zertxe bait Erika Olaizola. Bai. Iraia bakarri falta zaigu, ezta? Ekartzeko. Ba, horrengoan iraiak, eta ja kaso hori da, hiruak. zikloa itxita, bigarren kafen ronda egin hasi gara, ezta? Hori bai, gure bigarren kaferako, zatoz pare bat hartuta, ez laugarrenarekin. Egia, gaur pasain naiz, baina gaur egun luzia izan da. Estela zatako izu, ba. Txokolatia. Poleo mentao. Hemen ere gurekin izan genuen bere momentuan Andoni Mutiloa, esnatu naiz obrarekin, eta ustezu ere obra horretan aritu zinela, ezta? Zuzendaritzan laguntzen edo... Bai, Andonik ikasle dut, eta egun baten esan zin, Joan Mankai, zerbait nahi de kontau, zerbeidaka kontatzeko, baina ez naiz hau sartzen, eta esan nion kontau inberdezu. Eta bueno, aurkeztu zan Poltsiko antzerkira baita ere, eta nik lagundu niona zan pixka bat, beak zakan kontatzeko hori, dramaturgia bat iten eta pixkat ordenatzen, nola kontatu, ez? Edo nondik heldu eta pixkat kanpo begirada hortan. Bai. Esperientzi politia hori ere, ez? Bai, ze azkenian, hori da, ez? Norbaitek esatia ikasle batek, zerbait nahi de kontau eta dakat kontatzeko, hori da, irakasle bezala, ja lortu dezula zerbait, ez? Osea, eman dituzula herramienta batzuk, behintzat norbaitek zerbait kontatzeko. Listo, fin. Bai. Eta askotan entzun dugu umeak publiko zaiena direla, baina zuk hortan ere baduzu eskarmentua umeekin. Umea dia marabila bat. Bai, kuriosua da, irutxulok eman ziguna, 4 temporada, eta publiko onena. Osea, publiko bat zan, behaien begirada ikusteakin bakarria, irutxulo bazan programa gogor bat, ite genuen antzat, oso plato txiki baten ite zan, eduki pila bat inber genuen hasieran 2 egunetan, grabaketa 2 egunetan, eta gero egun baten, aste osoko eduki guztia ite genuen, eta orduntzan, guretzat zan oso fuertia, baina hor sortu zan olako maitasun bat, genekigulako zeintzeon beste aldian, eta horrek sortze zigulako ardura benetako bat, eta irutxulo honetza da produktu bat, ETB-tik sortua, baina bertan geundenak maitasun askokin, eta tentu askokin lantze genuna. Bai. Baluze harituko gineteke Amanke Gaztainagarekin, azken aldian bideo deiez korrika eta presaka moztu genuen, eta gero barkamen eskibili ginen, beraz gaur barkamen aurretik, baina moztu behar dugu, arratsaleko 6etarako hortxo 20 segundu besterik itzaizkigu falta. Oiana Maritorena, datorren ostegun arte? Datorren ostegun arte. Amanke Gaztainaga nahi duzun arte, bigarren kafe hartuko dugu. Hori da, horrengoan bai. Goiuriz izaren, bihar arte? Bihar arte. Charles Mingus gaurko egunez jaio zen eta bere kantu baten zatitxonekin amaituko dugu izan ondo. Aio!
Keep calm and bigarren kafea.